Zatzi irudiz eta soinuaz relazionauteko enpresa da. Irudi aldetik eskaintzotena bideo grabaketak eta argazkixek izaten di. Bidixuk adibidez, izenaldi edo publizidadi, txarlak, ekintzak eta bar. Eta argazkixetan be, izenaldi argazkiz ezin individualak, familiarrak, ekintza ezberdinek, eskontzak. Soinu aldetik barritz, eskaintzotena soinu teknikari lana da, gehixen bat telebistako programetan horretxetan eitxotelako lan. Hori dela eta, nahi txenin markinen egon, ena toki ezberdinetan mugitzena, orduan ena toki fijo baten geldik. Pandemixik dudau barik. Azkenin, jente askon modun imaginetot, pandemixan parun gelditxu nintzen, eta denpora bat pasa goztin ikusi neban, ikiziotenetik lanin jarraitzu nahi baneban, neure konturen montetan alegin du binditzela. Konturatuna, herriko edo ingurutako enpresentzat batez be, oso importanti dela aldabien egin bertoku dagoenaz konteti. Azkenin herrixen daukogun zerbizixo bat danok balorau eta aprobetxagun diguleko. Alegin egin, dudiaz ez gelditxu.